eta nahiko zakarra. Je. Ni Fittipaldini nauzuela ondo, piloto bizkorra. Gidaria izatea oso atsegin du, naiz kotxez, naiz motorez. Ni dortoko naiz, eta nire izena bezala motela. Eta azkenik McArthurin, irratiko lokutorea naiz. Helikoptero honetatik lasterketaren berri emango dizuet. Berriro zuekin McArthurin, erreportaria azkarra. Oraintxe lasterketaren berri ematen. Oraintxe txoferrak elkarrezkatatuko ditu. Ea erradabiltza. Helikoptertik txanda. Hemen irripartxu nauzu. Lasai nabilnik. Je, naizta besteak aurretik joan. Neri bostaxo lazkena ibili. Nori izango den garaile ni baitaki. Zer, prestata dena, txanda? Bai, dena daukat prest. Urrontzia, iparrorratza, dena, txanda. Ez pentsaba salbatua ziarkatzea pixelitea bezala denik, txanda. Ez da ez eulik kaka benetan, baina baten batek bai egingo du kaka, txanda. Ez zara zu adarjotzaile nakala, txanda. Adarjotzaile zinena bai, je, txanda. Baita roputzena ere, beno, txiko zaituz, txanda eta moztu. Bilatzera joan da orain, irripartxu lehenengo takaren garailean. Bala ere, oraingoan itxura denez Fittipaldin eta Londokon bera horretik doa zentzun deskomunikazioa. Dortokon, arazorik ez behar duzu, txanda. Barneiko gaizki ikusten da gakoa, txanda. Gogorra da gakoa, hau ez da, txanda. Ez, lasterketa ez. Eguzkia dago jotzen duena. Problemarik ez dut ikusten. Ez hartokorik, ez arazorik, ez ikusten. Ezkerrak ezateko garen ikurara. Nori lakotu dituzkit. Eta orain zer egingo duzu, txanda? Zer egin beharko dut. Berriro beste pare bat erosi eta etapa berriren ditik hasi. Txanda. Zorritzara zurea Dortokon, berriz atera joan beharra, txanda. Zer Dortokon, zerbait ahaztu alzaizu, je. Ez nago nintzen txetara hauek? Txoriburua, basamortura beta horrekorik gabe etorri zinen ba, je. Agur Dortokon, ni aurrera eta zu hor konpon. Oso behiko. Irripartxu hori. Zerbait hor tartean argi ez dagoena. Egun gaitezen ba argiak. McArthurin txanda! Hemen Fittipaldin txanda. Zer sentitzen da lehen zoazela jakinda, txanda? Ilusio eta poza hondia, eta baita egarria, ere noski. Area hortik eta handi, hau egoera larria. Baina eskerrak ontzi hauek urez beteta daudela, ondia txetxeko egarria.
Etxe utzi zutelako gaixoa zuturik. Betaurrekoak aztutan. Atzera joan behar izan duelako. Zuk behar duzu guztia aldara mazu txanda. Bai. Betaurrekoak bronzadorea nahiko ura egaiak entzeko jejeje. Ura izan dugunez, horrentxe hartuko dutzu guztada bat. Glup. Zer da Fitipaldini txanda? Zer hau, uraren ordez, area dauka osionek txanda. Zu eta lorrokon haze barea, karakola eta barea txanda. Aurrela zinta jarraitu. Oraintxe atzera joan behar dira. Trumoi eta tximistak. Ara, beste karramarro bat. Zu ere aurrera joan beharrean atzera. Je. Fitipaldini, nora zoaz, eder galantori. Iturira erripatxu, nahi badezko etorri. Beti edara jotzen. Zer erripatxu, dena ondo txanda. Oso ondo bai, ean mantxokeko oasira iristen naizen. Horratxe den alditxo bat hartuko dut. Lehenengo nire kantiplora kurez bete bada espada ere. Txanda. Zer moduzko badago txanda? Baur honek ez du zaporerik. Hautsu hauekin gozoago egongo da. Lortokonek eta Fitipaldinik eskertuko dute. Aurrera beti, txanda eta moztu. Argete zote dira hautsu horiek Fitipaldin eta Lortokon basamortuko. Area bezain lehortu iritsiko dira. Horrezker ekusten duela hor. Oasia. Orduan ura eran dezagun. Haze garria neukan. Danik horreinik gehiago dengo dut. Agur kakamiteran nuako lika. Ez duzu arraioa, ni ere kakaburreak nago, kakazarra. Kakakutza orain egun oso baten iztinik, kakala iz. Euskalo dago eneko, non egongo nire batzu. Irratean, irri batzu, kilometro asko, egin ditu. Agian, Dakarrera, iristiko zorian dago entzun dezagun. Zerri batzu honez gero, iristeko gero izango zara, ez da txanda. Alaxe da, bai. Begira, txartel bat, ea zer dioen. 10 kilometro Dakarreraino, txanda. Bakarrik, orduan badirurik irabazlea izango zarela, ez da txanda. Nor bestela, txanda.